Errota zahar batean, ateme arrautzak txitatzen ari zen. Bere atetxoak zein ederrak izango ziren pentsatzen zuen. Izango dira politak, izango dira ederrak, nire semetxoak izango dira lirainak eta politak. Esaten zuen hasperenka. Atetxoak hainbat egun behar izan zituen arrautzatik irteteko. Azkenean, amak banan-banan irteten ikusi zituen. Oso bizkor hasi zitzaion bihotza taupadaka pozaren pozez. Amaren batera uretara sartu eta igerian hasi ziren, denak batera, txio-txioka. Oso ederrak ziren denak. Baina azkena, arrautza zuritik irten zena, berezi-berezia zen, ez zen besteak bezalakoa, itxusia zen oso. Atetxoak poliki-poliki hazten joan ziren, gero eta ederragoak eta indartsuagoak egin ziren. Azkena ordea, gero eta bereziagoa zen, oso luzea zuen lepoa eta handikotea zen. Ate ama kezkatuta zegoen eta triste jartzen zen begiratzen zion bakoitzean. Atetxo itxusia! Esaten zioten denek. Anaiek ere erreinuz begiratzen zioten, ez baitzen beraiek bezalakoa. Ate gaixoa oso triste zegoen, denek barre egiten zioten eta itxusia zela esaten zuten. Gau batean, atetxo itxusiak errota zaharretik alde egitea erabaki zuen. Aspertuta zegoen denek barre egiten baitzioten eta denak lo zeudela ihes egin zuen. Lo egiteko leku bila ibili zen eta goizaldean etxe bat aukeratu zuen ibai bazterrean, neskatxa bat oiloei jaten ematen ari zen. Hantxe gelditu zen atetxoa, baina han ere itxusia zela esaten zioten behin eta berriro, hegazti zein jabeek. Gainera, oilarraren krudelkeria jasan izan behar zuen. Eskortako animalia guztiak izutu nahian ibiltzen zen. Neguluze hartan atetxo itxusia beltxarga leder bihurtu zen eta orduz geroztik zoriontsu bizi izan zen. Baina iritsi zen udaberria eta dena loretan jarri zen. Arratsalde eguzkitsu batean, beltxarga talde bat iritsi zen aintzirara. Atetxoak ez zekien zer egin, baina azkenean haiengana joatea erabaki zuen. Izugarrizko ustekabea hartu zuen, beltxargek harrera adeitsua egin baitzioten, zaharrenak honela esan. Inoiz ikusi dudan beltxarga ederrena zara. Zatoz gurekin, gure erregea izango zara. Beltxarga ederra, parerik gabea, izango da aintzirako erregea! Esan zuten denek batera.